behar nion esan. Diglosia. Aspaldi buruan sartu zitzaigun hitz potoloa. Oraindik ere gure inkontziente kolektiboa oso erdalduna dela konturatzen gara. Baina nola jokatu horren aurrean? Fikzioaren ibaitik garamatzan bitartean, Fermin Etxegoienek honelako gaiei buruz pentsatzera gonbidatzen gaitu azken liburuan. Izenburuarekin ere eman digu ze pentsatua. Fermin, liburu honetako izenburua, Totelak, bertako pertsonaien komunikazio arazoak islatzeko metafora dela esan daiteke? Esan daiteke, bai, nahi ez da, mugei buruz egin nahi. Zer esan nahi du horrek, euskaldunak totelak edo bagarela, ba, inolaz ere ez, baina bai, esan nahi naiz, bizi gaituen mundua den modukoa denez gero, nun inkonziente linguistiko kolektiboa neurri handiagoan erdalduna den euskalduna baino, horrek eragiten diguna, euskaliztun giza, euskaldun modura, arazoak besterik ez dira, esan beharko nuke, arazoak hor daude, eta muga hor daude, eta ezinak hor daude, beraz. Du funtzionatzen eguneko egunean, ez du funtzionatzen modu unidirekzional batean, metafora horrek, baina eremu horretakoa bada. ETV-ko bikateetan aritu zara kazetari, baita irratian ere, edo prensa idatzian, nola ikusten duzu edo irudikatu dezakezu hedabideen etorkizuna zure ofizioaren ikuspegitik? Haze galdera. Era lotuko zaio eraldaketa teknologikoari, ez? Eta orain, hitz egiten ari baldin badira, hemendik aurrera ona bizitan etorri baino, dena errealitate virtuala izango dela, baina ez bakarrik ona bizitan etortzea, baizik eta Tokiora joatea edo Himalaiara, ez da? Egin kontu, zer dakarren horrek gure kazetaritza mundu horretara. Eta hizkuntzari dagokionez bestein beste, itzulpengintza automatiko sistemak nun nahi egongo dira, baina baita ere orain gure artean hitz egingo bagenu ere, neu oinetiko euskeraz eta zeu arapajo hizkuntzan. Elkarri ulertuko genioke eta hori gertatuko da, beraz? Horrek aldatuko du, hizkuntzaren ikuspegitik den aldatuko du horrek. Agertoki horretan non ikusten duzu zeure burua? Ez dakitela esan, iruditzen zait, adibidez, generalista, deituriko komunikabideak sartzen ari dira, sartu direla aspaldian azalkeria, txat joezak egun eremu batean, eta orduan, horrekin ez dut esan norbera sakona denik, baina bai modu batzuk agian bagarela, garai bateko eta molde batzuen seme-alabak, eta hori guztiak altzen gero eraldatzen ari dela, eta ez dakit, gure lekua aurkituko ote dugun gure ibilbide profesionalaren bukaera hortan. Zer pisu du literaturak zure bizitzan? Handia, zenbesteko bideide, ez da? Noiztik esango nuke, beti danik haurtzalotik neurri txo batean, eta gerora bai, ez naiz irakurlea amorratu ere sekula naiz izan, eta bestelako interesak ere izan ditu dalako, arreta eskatu didetenak, baina duarik ez, bideide ezinbestekoa. Nor gonbidatu duzu elkarrizketaren ondarrera? Josu Goiko, poeta eta, intelektuala, esango nuke, eta lagun ona. Liburu irakurri duelako, eta itzegin diralago liburuz, baita ere, eta zer esana izango duelako. Euskaraz bizi nahi izatea ez ote zaigun bilakatu orduan halako autofikzio ariketa estremo bat. Diglosia kontuan hartzen ez duten euskarazko nobelen antzera, fikzio bat beste baten gainean eraikia. Suitzan oporretan dabilen bikote euskaldun ibiltari bati espainolakote diren galdetzen die bertako batek, eta hain zuzen eleberriaren hasiera da espainolak galdera horrekin. Sinplea da, baina deserosoa. Lehen hitza, ez da, liburukoa. Espainolak? Eta zein da galdera, hori da galdera, ez da?
nor garagu, zer garagu, gintza, ez, baldin badago, eta ustez badago gintza hori, ez, euskal literaturan eta euskal gauzetan, bagian horri buruzko liburua ere bada, eza? Zeote garen, nor garagu, zer garagu. Eta, bueno, zezango dizut, espainolakote garen, ez, nahiaren eta nola esaten zaio horri, desiraren eta egiazkotasunaren arteko zein puntutan gauden, ez? Erraza da esatea espainolak ez garela, ez? Erraza da espainolak bagarela esatea, ez? Bueno, horri buruzko liburua bada neurri handi batean. Galdetzen baldin bazu zein den erantzuna, nik esan ezake, Espainiar kulturari buruzko liburu bat ere badela, zenbateraino ez ote dagoen gugan argi eta garbi ikusten den moduan, txertatua, ez da? Eta, bueno, horri buruzko desarrollo batzuk daude, kontzeptu batzuen arabera, ez? Hausnarketa sakona egin duzu, eta horien artean, zein mugen artean mugitzen garen inkontzienteki? Bai, hor, pizka bat asmatutako kontzeptuak dira, baina nahi irutzetera berean oso begibistakoak bat direla, ez? Adibide bat jartzearen, inkonstiente linguistiko kolektiboarena, ez? Dakit inun agertzen gote den, edo nondik altera dudan, baina irutzen zait, esantean nahi zen moduan oso begibistakoa dela. Guk jasotze ditugun input horien eguneko 89 erdaraz baldin badatoz, espainolez baldin badatoz, nola hegoaldean, iparraldean frantsesez datozen, normala da gu gauza izatea askoz ere modu jaioago batean, hori guztia erreproduzitual izateko, erdaraz, zen ez euskaraz, ezta? Eta horren arabera, neurtu baldin bada dugu zein den gure nortasun idiomatikoa, inkonstientea eta, baitza hor dago. Gu geuk ere muga asko jarri aldizkiogu euskarari? Zaite erraza hori erantzutea, baina horri buruz ere badago beste argudiak eta hildo bat, ez? Pizka bat eskolan esaten ziguten moduan, ez da? Ariketak egiten dira zabarretik garbira, ez? Eta horren pertsonaia batek hor liburuan zehar daukan intuizioa da, ez? Ez oten genuen guk alderantziz egin, duela 40-50 urte, ez da? Diglosia egoera batean, euskara ordurako jada egonda, normala den moduan, diglosiari aurregin nahi baldin badiozu, hartuko duzuen erabakia izango da, ahalik eta espainol gehiena kentzea bertatik, ez? Baina estrategikoki horrek funtzionatzen du, ala ez du funtzionatzen, ez? Susmoak hor daude, agian kontrako bidea hartu izan bagenu, zabarretik ezen ez tabula rasa bat egitea, egin zen moduan, ez? Baina, honi buruz ere denetarik horitzea daude, ni gertatu zei, Iñazio Mujika Iraolalekin ezketan gaztea honi buruz, eta beragandik kontrako tesia jasotzea, alegia batua antolatu zenean, batua antolatu zutenek kontrako salaketa jaso zutela. Alegia, ezote ziren zabarregi jokatzen ari, ez? Baina gure sensazioa ez da hori, gure sensazioa da seguronik garbizalegi jokatu zela alde horretatik, ez? Uste duzu egoera diglosiko honetatik aterako garela edo paktu moduko bat egin beharko dela gure inguratzen gaituzten erdal kulturekin? Bai, bueno, ni esate duzuenen inguratzen gaituzten erdal kulturekin, nik esango nuke gure baitan diren erdal kulturekin, ez da? Gaur egun 2022an, lehendik ere bai, baina gaur egun dudarik ez, norberaren baitan goi guztiak badaudelako. Ez bakarrik espainolarena, begira ingelesa, sensazioa da, ingelesaren oihartzuna ere gure inguruan badabilela eta lako baten ikasiko dugula, ingelesez, ez da lehendik ez genekionok ere, alako batean irutuko zaigula, gero eta gehiago dakigula, ez da, nun nahi dagoelako. Horan paktu edo hitzarmen delako hori nolakoa izango den, seguronik den aldatuko da, liburuan esaten den moduan, teknologia ere nagusitzen doan neurrian, ez da? Itzulpen gintza automatiko, inteligentzia artifiziala ontaz guztiaz jabetzen den momentutik, beste dimensio batean arituko garelako. Eta paktuari dagokionez, buruatzen zaidan gauza bakarra, da gure buruaz arroago enbarko genukeela, gure auldadeak tartean direla, eta normala delako gugeu haul izatea espresio bidetan, horretik etzen atutelak. Espresio bidetan, eta normala da, hain zuzen ere, gugan operatzen duen, edo nagusi den inkonstiente linguistiko kolektiboa, asko zer erdaldunagoa delako, euskalduna baino. Eta orduan, alde horretatik, adibide txoga jartzaren gure burua jipoitzen ibiltzea, iruditzen zait, ariketa agorra, ez? Asimilatuta gaudela onartu egin beharko dugu, beraz?
Bai, baina asimilazioa zer da? Asimilazioa izan daiteke garai batean ulertzen zen moduan, eta izan daiteke 2022an ulerta daiteke moduan, ez nork ez du ingelesaz jabetu nahi, ez? Nork ez du espainolaz jabetu nahi, adibidez, nork ez du frantsesaz jabetu nahi, ez da? Horren, asimilazioa da, edo bizipen multilingüistikoa, zertaz ari garen. Eta hortan, gure euskal eremuak noski osoa behar du, konpaktatua behar du, hiztunen artean, ze hori da beste kontzeptu bat bere garaian garrantzia handia ematen zitzaiona, baina gaur egun pizkat bazterxeago dagoena, ez, euskaldunen arteko konpaktazio famatua, horregatik Kafe Antzokia jartzen da adibide modura, horregatik Ruperren eklektikotasuna jartzen da adibide modura, eta abar, ez da? Bikote ibiltaria erdizkako militantetzat jotzen du euren burua, beraien printzipio moralen artean ez dagoelako progresiboki euskaraz hitz egitea. Badago, haien baitan badago progresiboki euskaraz hitz egitearen helburu eta gogoa ez ezik, baita euskaraz pentsatzearena. Ez da, hor badago beste pentsakizun, bueno, nahi baldin baduzu, xelebre xamarra izan daitekena, baina da, hain zuzen ere, euskalduntasunaren definizioa, nor ote da euskaldun hemen, euskaraz badakiena edo eta bere buruaz euskaraz hitz egiten duena, ez da? Normalean, aleman batekin bizatzen dugunean, hori litzateke definizioa, ez? Ez, zuk jakintezakezu euskaraz hitz egiten, baina beste gauza da, zure buruak hizkuntzatan hitz egiten duzun. Horrek zeharritzen duelako, horrek nolabait mugatzen duelako zure nortasun linguistikoa benetan zein den, ez da? Beraz, horiek nahi dute progresiboki. Hain garbi ikusten ez dutena da, ez, hori ote den moralki hemen jende guztiak egin barko lukeena, ez? Eta horrek pixka bat eramaten du, haiek pentsatzera, bueno, erdizkako militanteak baino ez direla. Zergatik, ez zaila iruditzen hain garbi hemen bizi den jende guztiaren egin beharreko morala dela progresiboki euskaraz bizitzea. Baina batez ere, horrek badakartzalako noski evoluzio posible hortan, hainbat momentu, hainbat une, hainbat egoera deseroso, eta azken finean, hori da ditzateke beste aldia, deserosokeria horri iez egin nahi diotelako, badagoelako eskapismo bat, ez, alde horretatik, ez. Gomendatzen dizudan liburua, Las leyendas del Caldero, Xavier Ortiz idazlea da, hemengoa da, Tolosakoa, Donostian bizi da, eta sukaldari eskolan ekiten du lan, horregatik liburua gastronomiari buruz hitz egiten du, oso divertigarria da, oraindik ni irakurtzen ari naiz, eta oraindik ez dut bukatu, baina asko disfrutatzen ari naiz liburuarekin. Euskarari dagokionez militantzia amaitutzat eman beharko genuke edo militantzia beste kontzeptu batekin ordezkatu? Hori ja, aspaldi gabiltza, ez, ideia horrekin. Bi plano daude, plano pertsonala eta plano soziala, ez? Plano pertsonalean, bidaiariek bere buruan militantetzat hartze dute. Ez horren beste plano sozialean, iruditzen zaielako deserosokeria ugari, ez, egon daitezkela tartean. Zer esanik ez, deserosokeria delakoiek lotzen baldin baditugu, gurean izaniko gatazkari. Orduan ja, ez, biderkatu egiten dira alde horretatik, ez. Nik ez dut inolaz eraldarrik hartzen militantziaren amaiera. Bai baina, ez dakit nola esan, aiornamiento bat, ez, oazen berpentsatzera. Horri buruzko kontu ugari. Euskal identitateari begira jarrita, nola ikusten dituzu egungo gazten edo nola ikusten duzu egungo gazten begirada zure belaunaldikoarekin alderatuta? Ez dakit, egia esan, iruditzen denetari dagoela, fenomeno berriak ere gertatzen ari direla, eta horren naiz gauza sentitzen hori definitzeko, ezta? Baina, zerbait esatearren, zer esan nezake, azteko zeta bat, nik ez ditu dela errudun joko, ez? Ikusten hor, badira, espektatiben kontua, ez da? Dena eman zaie eta ez dira gauza, ez? Euskaraz mundua berproduzitzeko guk nahi genuken neurrian. Iruditzen zait, alakorik ez dela gertatzen, baizik eta kontrakoa gertatzen dela. Dena eman zaie, ez euskaraz, baizik eta erdaraz ematen zaiela dena. Beraz, erantzun gisa jasotzen duguna, nahi guztiz logikoa. Iruditzen, beraz, ni ez noa haiek kulpabile edo erruden
egitera. Eta hortik aurrera, lehen esandakoari lotzen zaio, erantzuna, benetan bizi duten egoera, denok bizi dugun egoera, alde horretatik erabat multi-idiomatikoa, ez da multi-idiomatikoa, badira indar nagusi batzuk, gero eta nagusiako badirenak, eta hain zuzen, espainolarena bezala, ingelesarena hor dago, ne ustez, biharko hizkuntza ingelesa da, argi eta garbi, ez espainola edo ez frantsesa. Orduan, evoluzio hortan, nun eta teknologiak horren beste pisua daukan, nun eta bestelako munduak, fragmentazioak horren beste indarra daukan, nun kokatzen dugu, euskara bidez, euskarazko bizipen osoa. Ez da, raza, horri erantzuna ematea, eta iruditzen zait, zaten den moduan denborak erakutsiko digula, ez da, noragoa zen. Pertsonaietara itzulita antieroiak dira, diglosikoak dira, zentzu horretan dira totelak? Toteltasuna ez da modu euneko eunean eta modu zuzenean lotzen, hizkuntzaren inguruan orain ozitzen ari garen muga ezintasun dena delako hoiekin. Baina neurri batean funtziona dezake horren irudi, horren guardasola gisa, nahi baldin baduzu, ezta? Beste gauza bada heroismoarena. Naiz biktima jaio, ez naiz heroi jaio, ez da, Ruperren kantuak lerro zuzena, izeneko kantu hartan esaten den moduan. Lerroa hemen dago, eta ordan sensazioa zen da, edo alde batean zaude, edo bestaldean zaude. Eta hanka bana, ez, toki bakoitzan baldin badokazu, nor zarazu, ez da? Horri buruzko, hortaz aritzen dugu, horri buruzko novela ere, bada, zenbateaino engaiatu, zenbateaino konprometitu behar duzun zure burua, zenbateaino misio baten alde, jarri behar duzun zure bizipena, zertara etorri gara mundu honetara, euskalduntasunaren aldeko misio etengabe batean bizitzera, edo ez. Bi zutabe bezala erabili dituzu liburu honetan, kontatzen ari garena azaltzeko batetik bikote euskalduna, Suitzan bidaian dagoena, eta bestetik Ruper Ordorika eta bere musika. Zergatik sartzen da Ruper Ordorika honetan guztian? Nahi nuelako, Ruperren obrari buruz hitzein, ez da? Iruditzen zaidalako, Ruperren figurak, nire irutzen zait, berak seguro nik luke ikusi nahi bere burua, alako niri buruatutako sasi fikzio saiakera munduetan katramilaturik, ez? Baina, nik egin dut hori, saiatu nahi zor, zaintzen baita ere pertsonaia, baina kalderari erantzunez zergatik, Ruper irutzen zaidalako, izan daitekela epizentro moduko bat, nun kontu hauek oso ondo biltzen diren, ez da? Dela militantzia, dela intelektualidadea, dela tradizio herrikoia, dela mundu akademikoa, dela eklektikotasuna azken finean, ez da? Horregatik. Konserbatorioko ikasketak dauzkan pertsonaia da Txet, musikaria, akademikoa da bera, eta herriko musikarekin arazoak dauzka. Bai. Bi hildo narratibo daude, dakizu moduan, bidaiarien alde batetik eta musikari zaputz edo, bere burua ikusten duen Txet horrena. Eta halako batean, idatzietan handik ez dakizen batera, kontutatu nintzen paralelismoak ikuste baina handiagoak azirela. Azken finean, hizkuntzari buruz osnarketan ari direnak horri buruz ari dira, ez da, konstiente-inkonstiente, ez da. Batua izan zala, nola ez, behar genuen, ariketa konstiente bat, aiornamiento baterako, baina era berean, nola bizigaren inkonstiente kolektiboa, euskaldunaz den inkonstiente kolektibo baten arabera, ez dut esango ariketa antzu gelditu danik, baina mugak hor daude, ezta? Eta musikari digo, zabera gertatzen zaio, badator akademiatik, badator musika modu algoritmiko batean ulertzetik, eta konturatzen da, herri musikan gauzak beste modu batez funtzionatzen dutelako, espresio bideak beste modu batekoak direlako, sinpletasun harmoniko bat preziatzen delako, eta espresio bideak beste modu batez datozelako, eta horren berak ikusten du bere gauza, bere burua ez dela gauza, hori erreproduzitzeko, eta gaina iruditzen zaio, badirela musikari arrakastatxu batzuk, gauza badirenak hori egiteko, baina bera iruditzen zaizkio musikari horiek sinploi batzuk badirela, eta horren hor sortzen da baita ere, azken finean zena eta razionamenduaren arteko ohiko elkarketa, topaketa edo talka eternal horri buruz ari naiz. Autoironia erabiltzen duzu eleberrian, norberaren ikuspegiari begiratzeko modu bat delako? Bai, eta batez ere oso imperfektoak direlako, esaten gaina izen gauza guztiak.
Hau guztia saiakera alorrera eramango banu, horrek eskatuko lidake beste metodologia bat, beste biribiltasun bat, segurunik. Eta gaina, segurunik, inori litzaioke bereziki interesatuko. Ordan, osatzen edo, idazten edo, saiatzen genezen imperfekzio horren osagarri ezinbesteko modura, iruditzen zait autoironia edo autofikzio hori ere ongi etorria dela. Norbera agertuz, aipatzen nahi zen ahuldade muga ezintasun horiekin guztiekin. Reflejos en un ojo dorado, Carson McCullersena. Txunditu egin nindu liburu honen hasierak, txunditu egiten hau Carson McCullersek orokorrean, oso idazkera karakteristikoa du, eta niri bereziki gustatzen zait irakurlearekin jolasteko duen joera hori, irakurle aktibo bihurtzen zaitu, kontatzen dizunakin, ez dizunakin kontatzen, eta kasu honetan adibidez, kokatzen zaitu base militar baten, ustez interesgarria zaidan leku baten, esaten du base militarrak pake garaian monotonoak direla, baina gero ja hasten da badagoela soldadu normal bat, edo ezain normala, eta aurreneko 2 parrafo horiek niretzat inoiz irakurri dudan hasierarik onena da. Ez dut Krima eta Gaztigu nobelaren bukaera hori, Raskolnikov pertsonaia nagusiak behar izan du krima batetik pasatu eta Gaztigua onartu erredamzioaren bidean sartzeko. Hauxe, badak ez dela oso polita, norberaren liburu bat gomendatzea, edo aukeratzea, baina oso aukeratzen dut, Setki Asua. Hizkuntza honek zer dion antzemateko saioa, nolabait hizkuntzak berak, hiztunengandik aparte, hizkuntza berak zerbait esango balu, zer esango lukeen edo. Badakit, ez dela oso ohikoa eta oso erreza ulertzen, baina horretarako irakurri egin behar da. Pentsamendu propio bat, norberarena, originala eta nola ez ba, geniala. Horixe nahi, horixe uste. Eta zenbat eta nahiago eta usteago, orduan eta idiotago, zehazki hitz eginez. Fermin, konta iguzu zer lotzen zaituzte Josuk eta zuk? Euskarak, esan dut. Bilbok, kafe antzukiak. Lagun batek belotu gintuen, alkartzeko ostegun arratsaldetan lau gara, elkartzen garenak, hitz aspertuak egiten ditugu, ardokopa batekin. Eta lotzen gaitu, elkarren zuteak, elkarra respetatzeak, iritzi desberdinak ditugunean, askotan egoten gara doz, eta hori, kulturak, musikak, eta hizkuntzak bebatzen gaitu. Josu, liburua argitaratu aurretik irakurrita zenuen? Ez banuen bere berri, Ferminek hitz egiten zuen novelari buruz, zaten zigun bere zalantzak, errepasoa egin ziola liburuari, kendu, gehitu batzutan, eta buruen nabaritzen genuen guk, bazebilela lanean, gogor zebilela lanean, eta, intensidade handiarekin. Gola izan da. Intensoa izan da prozesua, aspalditi dator gainea. Egia zan, hor, hasieran idatzitako gauza batzuk nahiko baztertuta edo desestimatuta bazeuden. Baina alako batean, alako batean itxialdian, esan dezagun, hainbat garren atzea irakurri nuen, eta alako batean pen hartu nuen, hau guztia galduko da nola negar malkoak euritan, Eta bota nuen, bidalinien ereinekoi, zan edo zara, baina kompromisori gabe, eta erakutsi zuten alako interes bat, eta ordan, ekin nion, orduan edukiko nuen 160 edo idatzita. Eta, ordan berrekin nion, gogotsu, eta handik urte terdira edo bukatuko nuen. Josu, zer iruditu zaizu Totelak liburu hau? Asko gozatu dut. Lenguan irakurri nion idazle bati, literaturan ez dagoela posteridaderik. Liburuek dutela hilabete, urtebete edo 2 urteko bizitza, baten batzuk igual gehiago, baina hor txamaitzen dela. Nire orain hartzen dudanean poema liburu bat, duela 10 urteko poema liburu bat, moten du nolabaiteko arkeologia egiten ari naizela. Eta, Ferminen liburuak baditutu batzuk, etorkizunean irakurtzeko izateko, ondo idatzita dagoelako,
baina gaur egungo gizartea pixka bat oso ondo agertzen duelako bere horrietan. Etaren osteko gizartea, euskal hizkuntzarena, belaunaldi baten, garai batean dena nahi zuen belaunaldi baten erretratu gordin xamarra, hainbat gauza daude. Eta gero dago oso ondo idatzita, nik asko gozatu dut irakurtzen, barre egin dut, batzutan muturra okertu dut, uste dut dela liburu bat irakurzaleentzat, ez historiozaleentzat. Oso ondo zainduta ditu paragrafa guztiak, ez dut bueltan joan behar izan paragrafo gainaldera esandakoa jasotzeko, alde horretatik oso ondo korritzen duen testua da, eta gustora irakurri dut, eta ez da laguna delako, nik esan diot, irakurtzen ala, nik astiro irakurtzen dut, eta irakurri ala, Fermin oso gustora nabil, eta urrengo astean nire iritzia berria eskatzen zian, baina ezke oraindik ez dut amaitu, astiro irakurri dut, eta oso gustora. Bueno, gure etxen azkenen beti Biblia moduko bi liburu garrantzitsu izan du die. Batetik Auñamendin Enciclopedia General Ilustrada del País Vasco, eta hau zen Rafael Agirre Franco pasaden urtean hildako autorek idatzitako liburu potolo eta lan ikaragarri bat, eta bestalde Gure herri joku nagusiak, Iriartetar Jose Luisena, hau, dau sobatue, hainbeste ibiltzez, eta nahiz eta gure ake ez den liburuotan aiertzen, oso garrantzitsuk die ez bakarra herri jasotzea, gainontzeko herri kirolak ere ulertzeko da ikasteko. Hanbeste laundu diten Ane Albizun atondu, dudik gabe gainea. Leitzeko liburutegin hartu nun, hasieran, mailegun, eta gero neronek erosi nun. Eta gaina fotokopiatu inun zepena ematen zien bertan pintatzea. Ez dakit ohikona den, normalen jendek akaso novelak edukiko ditu, baina nik Lucio Doncel Rekasen Harri jasotze liburu edauket. Ore bat izan zen, pasaden hasten berak ekarri zizkien liburu mordoxka harri aritokira, eta liburu potentea da, datu askokin, asko dokumentatu da Lucio, kaso lo hartzeko ez da proposena, baina, denbora aldetik ere justo nabil, baina hause irakurtzea gustatuko litziake. Nire egunerokotasune die harrik eta harik, baina nire egunerokotasune da gure alaba maitena ebai, eta arekin askotan eta oso gustoko duen liburu hau koloretako munstroa da. Nire ustez liburu hau ume naiz helduentzat ez dauke adinik ez, denak ditu ehune gorrik, horik, nik askotan beltzak oso bildurtien naizelako, berdek, eta arekin ikasiz, eta nire honentzako ere balio diten liburu bat da, nire lagunek oparitutako liburu bat da, maite nahi aio zenen. Txete Kordori katedra proposamena egiteko jasotzen duenean, hausnarrean dabilenean, konspirazioaren teoriara iristen da. Esplikatu dezakezu zertan datzan spoilerrik egin gabe? Da pizka bat, jolas bat, hain zan importantea Ordori katedrarena, alako batean mai gainean jartzea, nun eta, bakizu Txetek badokala lagun bat, Galdaka Oztarra, berarekin batera soziologia ikasitakoa, eta ordan, teatralki ere egin nahi izan nuen pixka bat atzeratu edo suspens moduko bat sartu, umore pixka bat artean eta horrekin jolasean aritu. Eta baneuzkan hori konspirazioaren teoria delako hori azal zezaketen adibide pare bat, eta horren hasieran bat baino gehiago idatzita zegoen, gero beste bat kendu nuen Obamaren hain zuzen ere, Obama presidentea esote zen ailegatu estatu batuetako presidentziara, konspirazio baten bitartez. Azken finean betikoa egiten jarraitu ahal izateko, estatu batuek, modu imperialista hortan, baina beste aurpegi bat erakutsiz, aurpegi jatorra erakutsiz. Hori izango litzateke adibide bat, ordan zertan datza konspirazioen teoria, poterek nahi dute zerbait gerta dadin, poterek edo, hortarako eskua daukatenek zerbait gerta dadin, eta orduan hori gertatuko da, baina gertatuko da inork inori inungo agindurik eman behar izan gabe. Agente bakoitzak badakiela zer egin behar duen kasu hortan hori gerta dadin, Beraz, inungo agindurik inoren partez ez baldin badago, esan liteke konspiraziorik ez dala existitu, baina existitu da hain zuzen ere, ez zalako existitzen zein alderantziz.
alako jolastxo bat, beste. Eta adibide bat jartzen da, ez Obamarena, baizik eta spoiler egin gabe, askoz ere gureagoa, nun Espainia hitza agertzen den. Zerbait esango zenuke honen inguruan? Bueno, irakurri nuenean, esan nuen arrazoia dauka, zentzua dauka. Bueno, egia da, konspirazio perfektua da, dela agindurik ez dagoen toki hori edo sistema hori, ez da? Eta, bueno, nik uste dut, halako egoerak denok ezagutzen dituela gutxi asko han edo men edo lanean, edo kuadrilan, edo bestelakoetan ezagutzen dituela. Inork bakoitzak badaki zein bere funtzioa zirku horretan, edo antzerkitxo horretan, eta egoki betetzen du. Eta ateratzen dena zirku horretatik, badoa kalera. Ferminek esan du liburu irritantea izan daitekeela. Irritantea izango da, irritantea bada irakurlea. Hau da, irritatzekoa, edo narritagarria bada irakurle hori. Nien hau irritatu, esan du lehen musturra okertu duela noizean behin, benegoelako igual ados eritzinen batekin, edo hori normala da, baina ez da, asko ikasi dut liburu honekin. Musikaz, euskal historiaz, bueno, Ferminen ideak ezagutzen dituen batzuk, baina esan behar dut, bere ifrentzua, bere aurkia erakusten zuela Ferminek, adibidez, Herriberako Herriberan euskara sustatzeko kanpaina edo asmo horrekiko, bera oso kritikoa da, baina aldi berean ematen zuen beste aldearen iritzia ere. Alde horretatik nik uste dut oso honestua dela liburua, eta alde biak jarri dituela parez pare, personaien arteko elkarrizketan, eta nik uste dut irakurle moduan ere eskertzekoa dela. Beraz ez, honestua da gizona, eta novela ez da irritantea. Ez dut pazientziarik eta orduan behar dut, edo konfinamendu garaian izan zelikan orduan, erran, bueno, pues igual aukera ona izaten alda, irakurtzeko, lasaitzeko eta bertze modu bat, eta ongi da, guain berriz utzia dut, eta, bueno. Gustatzen zaidalako, bai. Eta buruare joaten zaizu, bueno, historian sartzen zara, ez? Liburuari zaren irakurtzen historian, eta... Despejatzeko. Kostatzen zait, engantzatzia liburutara eta hartzia rutina bat irakurtzeko. Bueno, gustatzen zaidalako, zela jubilatu da nagoen, gustora goten naiz, irakurtzen, noizian behin. Niri arrastoa utzi dana da Koldo Mitxerenaren fonetika eskoitza baskak batez ere, ze euskara hizkuntzaren hori historioa aztertzen du eta hitzak nondik datozen eta hori dena horren inguruko gaiak hauniz gustatzen zaizkit. La mujer habitada, Jokonda Belina. La chica del tren. Bazkenkoa leitu nuna, minanena, hori ametsar zaiuzena. Bai, oso historioa, ikusten duzu ze historioak, ez? Osea, mutiko txikiak zenbat pausu eman zituen, bertze bizitza berri bat izateko, bere ametsak hori betez, eta erraten duzu, ez ekemena, ez? Bai, azkena izan zen, honen nola da... Ez horretzen orain. Ez dakizulako bukeraldera zer gertatzen den, teltzuzu pil bat pelikula, zer badira nitz personaje, izan dela nahaztuta hola. Liburua. Bueno, netza gauza desberdinak dire. Liburuak, pelikulak. Pelikula ikustean aspertzen naiz. Liburu irakorri, pelikulak ez ditu ikusten, ez da telebistan ere inun. Pelikulak aspalditik ez ditu dire ikusten, bi ume txikiak dutelako. Orduan, nahiago pelikulak, baina bueno. Lehitu nituen, ninez Harry Potterren fan, eta lehitu nituen, ikusten dizko pelikulak eta gero liburuk, eta liburuk, asasierako dire bastante berdinak, nire bertatzuk ez tarduen badira lo detaile gehiago liburutan. Ez duzulako hainbertze mamarra bururi ikusten duzu eta listo. Literaturak zirikatzaile behar du izan? Zirikatzailea tokatzen denean, bai. Ez dakit nik uste dut, baietz, behintzat barruan mugituko dizun zerbait izan behar du literaturak, ez da? Ez dut esango liburu bat irakurri eta beste persona bat izango zarenik, baina bai aberastu behar zaitu liburu batek, liburu on batek. Agian pentsamendu txiki bat edo uste txiki bat aldarazi egin dizazuke, eta uste dut hori literaturak egiten duela. Eta, bueno, kasu honetan, totelaken badalakorik. Nik uste dut zirikatzailea izateko,
norberaren baitan hasi behar duela ariketak, ezta? Eta horra ni hor zirikatzailea baldin banaiz, hasteko eta hemen banaiz nire buruarekin, nire pentsamenduekin, nire munduan egoteko moduarekin, ez? Eta gero hori zenbateño zabal daiteken eta zenbateño har dezakeen kronika sozialaren itxura, ez dakit, baina espada norberaren handik hasita, ni ez zaiti zirikatzailea iruditzen. Mundu ikuskera baten berri ematen digu Elena Martínez Rubio azken saiakeran. Alor eta bide desberdinetan zehar eginiko sigi sagako gogoetak dira. Euskal Herrian ere landu da krimen literatura eta horren erakusgarri da liburu hau. Azken 4 hamarkadetan mugarri izan diren egile eta obren azterketan zentratu da talde lana. Neska baten aurkako pintaketa ageri da institutuan. Oiana Iguaran idazleak ingurukoen erreakzioak jarraituko ditu gazteentzako eleberri honetan. Literatura da, hain zuzen ere Rupert Ordorika kantatzen duen moduan, ez? Nor da kantuan, lo aurreko zure instanteen jabe. Nietzat batez ere momentu preziatu horiek direlako, izango direlako txikitatik onenak, ez? Literaturaren bitartez beste mundu batzuetara egiteko, eta hor dago literaturaren magia. Norbera da, zu zeu zara, baina era berean beste batzuk, beste persona batzuk ere, bazara, alegia. Hori da, iesaldi zilegia, esaten den moduan, eta zilegi ezazik, iesaldi perfektua.